Ni gusta nahiko komplejua dela prentzan etorkizunaz jardutia aurre egun. Niko ez egonkor edo zelantza askoko eztabaida darla uste dut. Baina hala epe ertainera etorkizun hurbilera begira probat egokitzean ideia hori ez. Teknologia berrixak eta karten bizi aldaketa hortara moldatzen ikastia edo horri adi hautia etengabe eguneroko lanean. Esaten zen un egokitzea dela klabea eta nik uste hori dela kontua orain arte egokitu gera eta etorkizunean egokitzen asmatzen duenak ba, biziraungo du eta egokitzen ez denak ez. Guk hemen dauzkagu ba, hemengo ezaugarriak eta hemengo berezitasunak, komunidade trinkoa baino txikia eta en fin, ba, berezitasun horiekin ikasi beharko dugu aurrera egiten. Nola irudikatzen dudan, ba, orain berriak egin du iragarki bat oso futurista, orain dik ez dut irudikatzen horrelako etorkizunik, baina, en fin, duela 10 urte segurazki ez genituen irudikatzen orain ematen diren gauza asko ere, orduan, uste egokitzapen hitz horrekin asmatu zuela. Nik uste dut berrian biziraupena inok ez dagoela zalantzan jarten. Gero beste kontua da euskarrexa, ez? Pantailan izango da, papelen izango da, baina guria moduko komunitate batentzat ezinbestekoa da proiektu moduan ikusten dondik eta horrez zalantza gutxi da horri ez bakarrez segida emun, ez dute, hasi behar dan, enjartu behar dan proiektu bat dela eta bai transmisiorako, bai komunitate horren guzpegitik lantzeko realitatea eta garaian garaikua. Bueno, nik uste dut diok asko daula iteko, ez ama bost urtetan bide bat marraztu da aurretik egonkariakin, baina asko daula iteko eta ondiko euskaldun jende askon referente izateko ondiko daula zerrein ez. Euskal asko egonkari nazional hori izateko ba, referente bat euskaldunen etxetan. Gu segurazki gara generazio batekoak hazi garenak euskararen normaltasun batean edo bueno, ala moduzko normaltasun batean, baina ez gure aurreko belaunaldiak izan zuten anormaltasunean. Orduan ez tegula izan espazio berriak irabazteko behar hori, baina agian gure ardura da espazio horiek ez galtzea. Alarmismoa sortu nahi gabe, baina denek eduki behar dugula buruan aukera hori hor dagoela. Orain badugula berria, aurretik eduki genuen egunkaria, garai baten egon zen eguna, baina hori garaian garaiko generazioek borrokatu dute, ez da bakarrik etorri, eta galdu daiteke.